Gernika Lumoko herritarrei. Gernika Lumoko udalan eta zerbitzuetan lan egiten dugunok, euskaltegiak, kiroldegiak, kulturetxea eta ekimen profesionalen zentroa gure lan baldintzen okertzelarria salatu nahi dugu. Aspalditik ditugu alde bakarreko erabakiak, elkarrizketa falta eta negoziazio esparruen gabezia. Egoera horrek ziurgabetasuna, nekea eta beldurra sortzen du gure artean, langileen artean. Eta zuzenean eragiten dio gaur egun herritarrei ematen zaien zerbitzuaren kalitatea. Ez dago zerbitzuak behar bezala antolatzea bermatzen duen oinarrizko akordiorik. Eta lan giroa okertzen ari da. Presiopean lan egitea normalizatu egin da, inolako plangintzarik gabe eta eguneroko lana bere gain hartu gabe. Etatik exigitzen dugu negoziazio maila benetan aktibatzea. Lanpostuen zerrenda eguneratu eta adostua. Langile guztiekiko errespetuzko tratua. Funtsezko gala jorratzea, hala nola, plazak betetzea, valorazioa, barne sustapena, LPak, erretiroak eta zerbitzuen antolaketa. Egiturazko arazo horiei aurre egiten ez bazaie, egoerak okerrera egiten jarraituko du. Bestalde, argi utzi nahi dugu guretzat onartezina dela langileak seinalatzea, zalantzan jartzea edo mehatxatzea. Jarre horiek ez dira onargarriak eta ez dira lagungarriak lan harreman osasuntsu eta errespetuzkoak izan daitezen.